Parkinsonen gaixotasun neuroindekatzaile kroniko ohikoena da Alzheimerren gaixotasunaren ostean. Etengabeko ibilbidea du eta eboluzio luzekoa da. Gaur egun ez dago gaixotasun hau sendatzen duen tratamendurik. Nerbio sistema zentralean dopamina izeneko sustantzia jariatzen duten neuronak galtzen ditulako sortzen da. Hasiera batean, dopamina eskasi hau mekanismo orekatzaileen bitartez konpontzen da, eta horrexegatik neurona dopaminergikoen 50%, 60% galdu arte ez da gaixotasuna agerian agertzen. Prebalentziari dagokionez, 65 urtetik gorako pertsonetan 1,1, 1,2 da, eta 85 urtetik gorakoenetan 1,4, 1,5 da. Dena den, adina arrisku faktore importantea bada ere esan behar dugu 40 urteko baino gazteagoko pertsonatan ere diagnostikatua izan dela, eta adibide moduan guztiok daukagu buruan Michael J. Fox aktorearen egoera zein da. Gaixotasuna aurrera doan heinean, pazienteen bizi-kalitatean eragina abaria duten sintomak agertzen dira. Zantzu nagusiak sintoma motorrak dira, eta hauen arabera egiten da diagnostikoa gaur egun. Horien artean, aipatu behar ditugu, mugimendua hasteko zailtasunak, edo atxeden dardarak, trakestasuna, zurruntasuna gorputzeko adarretan eta lepoan, edo nahasmendua jarreran eta ibilkeran. Sintoma motorra hauetaz gain, bestelako sintoma batzuk ere pairatzen dituzte. Esaterako aluzinazioak, idorreria, usaimen galera, lo egiteko zailtasunak, edo depresioa besteak beste. Dena den, sintoma ez motor importanteena bere prebalentziagatik eta bere ondorioengatik narriadura kognitiboa da. Izan ere, gaixoen 36%, diagnostikoaren momentuan urritasun kognitiboaren bat izatu dute, eta 20 urteko evoluzioaren ostean portzentaje hori igotzen da 80% arte. Gaur egun, Parkinsonen gaixotasuna sendatzen duen tratamendurik ez dagoen arren, pazienten bizi-kalitatea hobetzeko tratamendu eraginkorrak baditugu. Helburua da, pazientek dituzten zantzuak, sintomak kontrolatzea. Terapiaren oinarria da dopamina ordezkatzea, hau da, nerbio sistemari falta zaion sustantzia hori eman behar diogu. Terapia farmakologikoa, medikamentuak eraginkorrak ez dienean, interbentzio kirurgikoak ere frogatu dira emaitza honekin. Hortaz aparte, aipatu beharrezkoa da bai, kasu batzutan bestelako terapiak ere lagungarriak izan daitezkeela, esaterako psikoterapia, fisioterapia, estimulazio kognitiboa, logopedia eta ariketa fisikoa. Izan ere, ikusi da bizimodu aktiboa duten pazienteen evoluzioa hobea dela, sintoma motorrak hobeto kontrolatzen diela. Gaur egun gogoera hauxe dela kontutan hartuta, dena den itxaropentsu gaude Parkinsonen arloan ematen diren ikerkuntza maila oso altua delako. Urteen buruan, hobetu ulertuko dugu Parkinsona nola sortzen den, eta hori lagungarria izango da alde batetik itu terapeutiko berriak bilatzeko, medikamentu, tratamendu berriak bilatzeko, eta beste alde batetik diagnostikoa lehenagoa ahal izateko. Gure helburua izango da, Parkinsonismoa agertu baino lehen, gaixotasuna diagnostikatzea eta horrela tratamendu neurobabesleak emanez gaixotasunaren agertzea ahalik eta gehien atzeratzea. Gene ezberdinetan hainbat mutazio ematen dienean Parkinsonen gaixotasunarekin erlazionatu da, eta LRRK2 genea dago hauen artean. Gure artean, gure inguruan, batez be Gipuzkoako hainbat zonaldeetan, gene honetan mutazio duten familiak daudela ikusi da. Izan ere, Gipuzko aldean, Parkinson familiarra duten kasuen 40% gene honetako mutazioak eragin ditu. Horrexegatik mutazioa euskal mutazioa deitu zioten, lehenengo aldiz euskal familiatan deskribatu zalako. Eta bitxikeri moduan aipatu nahiko nuke, ikertzaileek hau ikusitakoan gene honek kodifikatzen duen proteinari euskal izena be eman ziotela, dardarina izena zuzenen, dardaritzatik datorrena.